Zertan zabiltza, Karmele? Nire egunerokoak idazten ari naiz. Hementxe idazten ditut, egunero pasatzen zaizkidan gauza eder guztiak eskuz idazten ditut. Zuek ere begira, baina zeri begira? Mieltxori begira zaudete, ezta? Noski. Hau da, Mieltxo, nire arkatz txontxongilea bera laguntzen dit egunero, nire agenda txonetan pasatzen zaizkian gauza guztiak idazten. Gaur, Mieltxo bezalako arkatz txontxongileak egitera goaz, eta haiekin eskuz idazkial izango dituzue, nahi dituzuen gauza guztiak. Zoragarria den eskuz idaztea, marraztea bezala. Ia, bai, marraztea bezalako zerbaita. Gaur egun dagoeneko ez dugu gehiegi egiten. Ordenagailu, tablet eta lakoekin, denbora guztian, atzak mugitu eta alaxi idazten dugu. Baina eskuz idazten dugunean, aintzinean egiten zen bezala, jada, papera ikutu dezakegu, arkatza edo boligrafoa edo dena delakoa, estutu dezakegu talako gozamen eder bat izan dezakegu. Gustatzen zaizue, ezta? Ziruten zaizue? Gaur alako txontxongiloak egiten baitugu. Baina hori baino lehen, bakizu ezer, altxor txiki bat erakutsi nahi dizuet, ikusi. Ze altxor daukazu hor ba? Begira. Hementxe, Ze polita! nire altxorra gaur erakutsi nahi dizuedana. Eta zer da hau? Begira, hemen barruan, ikusi. Nire amonak aitonari idazten zizkion maitasun gutunak gordetzen ditut. Berak oparitu zizkidan, ikusi. Eskuz idatzita daude, eta bere eskuek papera ikutu zuten zuzenean. Eta ale bakarrekoak dira, ez dago gehiagorik, Ze politak! Edo, ikusi, hemen, liburuzko honetan, nire amatxok jaio nintzenean idatzi zituen egunero egin nituen gauza berriak. Danak eskuz. Amonak eta aitonak lumaz idazten zuten pentsa. Amak jada boligrafoz. Baina zuzenean paperaren gainean eta ni hauek altxorrak izango baliran gordetzen ditut. Ze polita! Guk ere badugu horrelako zerbait, ez da, Karmele? Bai. Begira, erakutsiko dizuet. Begira hemen ze egunerokoa dudan esku artean. Hau, Karmele eta nire egunerokoa da. Eta hemen idazten dugu egunero gertatzen zaizkigun gauza guztiak. Ze lodia, ez da, eske, gauza pila gertatzen zaizkigu. Egia da. Saio bakoitzean, zer nolako oroitzapena. Gero, etorkizunean irakurri ahal izateko eta geuk gure eskuarekin idazten dugu. Ze uste duzue? Baina ni nahiko nuke horrelako arkatz edo boligrafo txontxongilo bat izan, nire egunerokoan idazten jarraitzeko. Ingo dugu bat, hola zuek ere ikasiko duzue nola egin dugun. Zer iruten zaizue? Ideia bikaina. Begira, horretarako esango dizue zer nolako materiala erabiliko dugun gaur. Ikusi, oso simple da, Mieltxo hemen geratuko da, ikus dezazuen, eta begira, hemen tinkatzeko elementuak. Eta hemen pegatzekoak, gometxa batzuk, adibidez, bai? Gero, zer behar dugu? Polespan borlatxo bat, ikusi burua, Mieltxoren burua polespan borlatxo bat delako, eta gero nahi duzuena, arkatzez, boligrafoz, errotulkiz, segunda zerekin idatzen nahi duzuen, halako bat aukeratu behar duzue. Batzuk gogokoago dute arkatza, beste batzuk agian boligrafoa. Edo zerekin, bai, egin dezakezue. Polespan borlatxo hau, ikusi, guk margotu egin dugu, ezta? Hemen dauzkagu batzuk margotuta aurretiaz, espraiaren bidez margotu dugu, baina ze pasatzen da, espraia ez da etxean erabiltzeko material bat. Asko usaintzen du. Eta nahiko kutsakorra da, ez da? Bai. Bueno, beste aukera bat duzue, bai, argizariekin ikusi. Kolore pixka bat eman, eta kolorea barreiatuz, bai? Nahiko izan daiteke, bai, kolore pixka bat emateko zuen txontxongiloaren buruari. Guk, denbora gehiagi ez dugunez, badakizue saioa mugatuak direnez, erabiliko ditugu, dagoeneko margotuta ditugun bi, bai? Eta erakutsiko dizuet,
nola egin dezakegun, bai? Oso erreza da, margotuta dagoenean, eta aukeratu duzuenean, arkatza edo boligrafoa edo dena delakoa, oso erresa da, bai, gainean tinkatzea eta alakoak, eginak dauden alakoak egitea. Ondo tikatuta geratzeko, kola txuria mandia zaiokezue puntan, eta ras, hortxe geratuko da, finko lan egiteko. Baina, bueno, esan bezala, erabiliko ditugu, margotuta dauzkagun batzuk. Adibidez, Nik ere egin nahi dut batea, ikus dut. aukeratu bat, June. Nik arkatz gorria erabiliko dut. Ze polita. Bueno, zer egin behar dugu? Ba, polespan, borla erabiliko dugunez buru egiteko, bertan finkatuko ditugun elementuak, tinkatzeko elementuak izango dira gaur, adibidez, begira, hemen dauzkagun, tinkatzeko zenbait elementu. Txotxak izan daitezke, alako txintxeta biribilak, edota, bueno, txintxetak, tximeletak, zer gauza, tinka daitekena errez egin ahal izateko. Oso garrantzitsua baita, ikusiko duzu saio askotan, aurretiaz pentsatzea zer nolako materiala erabili behar dugun. Tinkatzeko elementua eta polespana bat egiten duten bi lan egiteko modu baitira, bai? Eta gustatzen ez bazaigu beti daukagu aukera aldatzeko baita ere lanean ari garenean. Hori da. Bueno, has gaitezen. Zer nolako begia jarriko dizkiozuzuk? Ni agian gometxekin hasiko naiz. Gometxa borobil hauek erabiliko ditut begiak egiteko. Nik begiak egiteko begiralen aurretiaz aukeratu ditudan hauexek hartuko ditut. Wow. Ikusi. A ber, nola gelditzen nahi. Alako begiak egingo dizkiot nik. Ikusi duzu? Nereak beltxamarra gelditzen dira, agian gainean jarri diezaioket. Begi berdeak egingo dizkiot txintxeta hauekin. Txintxeta borobil hauek oso ederra dira eta oso errezak dira aurkitzen. Ikusi nire begiak. Ai, ze politak. Ia, zureak? Begira, nereak berdea jarri dizkiot. Ze ederrak. Sudurra. Nik sudurra, ikusi luzea jarriko diot. Pinotxorena bezala. Bai. Ez da? Nik horrelakoa. Ikusi. Nik borobila. Zehazten ari gara, gure idazteko bi txontxongiloen arpegiak. Ja itxura hartzen ari da, Ahoa. Ni aho gisa ikusi. Halako alambre bat badut, iletxua dana, eta arekin egingo diot. Ea zer dagoen hemen. Puntak tinka ditzaket, bat, eta bi. Ikusi? Zer nolako hau irribarretxua. Nik agian honekin probatuko dut. Ea zer moduz gelditzen dan botoitxo hau jarriko diot. Tinkatu dezakezu, noski. Hori da, lehenengo botoia eta gero gainean jarriko diot, horrelako tinkatzeko beste elementutxo bat. Ez mugitzeko eta hor gelditzeko. Eta orain, begira, nik ez dizkiot hilea jarriko. Baina, tximeleta bat izango balitz, bi, halako, arautxo. Ai, ze ondo. Ikusi. Hala. Eta puntan, begira, hau eixi sartuko ditut. Belarriak dirudite, belarri luzeak. Bai. Ba, nik hile egingo diot edo arrazkera berezi bat bezala eta horretarako erabiliko ditut, tinkatzeko bola hauek, baina kasu honetan urdina jarriko dizkio. Hora, ze ederrak. Ea? Ikusi duzu ez, modu errezean ere, egin daitezken txontxongiloak. Egia da. Eta, segunda, ze elementu erabiltzen dituzuen, oso itxura ezberdin hartuko dute, zuen txontxongiloek. Ze ondo, Karmele, ze gauza polita. Erakutxe diguzun. Bai? Ikusi dagoeneko badauzkagu bi arkatz txontxongilo, kasu honetan, arkatzak erabilitu dugulako, etorkizunean gauza politak idazten lagunduko digutenak. Egia da. Erreza ez da? Bueno, gu hemen lagun berriak egiten jardungo dugu eta bitartean zuek erabili dugu materiala apuntatu dezakezue. Begira, dagoeneko 5 lagun egin dizkiogu gure mieltxori. Ikusi, oso prozedura errezekoak dira, ez da, gaurko txontxongiloak. Eta orain, gertatutako istorio bat asmatzen ari gara. Egia. Baina badakizu zer, gaur musikaz kontatuko dugu. Zer? Ze uste duzu, musikaz ezin dela kontatu txontxongilo istorio bat?
Oso oker zaudete. Musika bidez gauza pila konta daitezke. Badakizue, txontxongiloek antzerkigintzan gorputzarekin eta egiten dituzten ekintzen bidez gauza asko konta ditzakete, baina ez dute zertan hitz egin behar. Musikarekin gauza asko eta asko uler daitezkelako. Badira, inkluso musikariak, musikarekin bakarrik gauza mila kontatu dituztenak. Adibidez, Vivaldi deitzen den musikari batek, urtaroak kontatu zituen, bai, urtaroetan gertatzen ziren gauzak eta urtaroak modu ezin hobean deskribatu zituen musika bidez. Egia da. Edo bada beste bat baita ere Mozart. Mozartek ere flauta magikoa kontatu zuen. Historio pila dira musikaren bidez kontatutakoak. Eta txontxongiloek egiten dituzten ekintza bidez eta musikarekin beste mila konta ditzakete. Adibidez, badakizue ze pasa zitzaion Mieltxori? Zer? Bueno, bere lagunekin zegoela, oporrak hasi zituzten, da oso pozik zeuden. Mendira joan ziren txango bat egitera. Eta mendian zirela, zas, Peru, zulo baten erori zen. Pentsa, ze sustoa, Peru nun zaude oihukatzen zuten, eta ez zuten Peruren erantzunik jasotzen. Halako batean, entzun zen, hemen nago! Eta bere lagun guztiak gerturatu ziren, eta Peru ikusi zuten anzulotxoan erorita. Halako kate bat egin zuten denen artean, eta Peru berriro ere zulotik atera zuten, haze postasuna berriro ere. Ez suerte izan zuen Peruk. Bai, bueno, badakizu ze, June. Hori dana musika bidez eta beraiek antzeztun dutenean beraien ekintzen bidez kontatu behar dugu. Beraz, dauzkagu postasunaren momentua, zeinetan oporretan txango egitea erabaki zuten. Gero daukagu beldurraren momentu bat, zeinetan Zulora erori zenean. Peru zulora erori zen. Gero, halako lasaitasuna Peruren ahotsa entzun zutenekoa. Eta gero berriro ere, postasuna baino are handiagoa zerakoa baino, oporretan eta gainea Peru salbu zutela ikusi zutenean. Zergatik ez ditugu musikak aurkitzen, bai? Ideia ona. Horretarako nik badut musika entzuteko gailu bat. Batera zazu, bai? Eta ea aurkitzen ditugun, beharrezkoak ditugun musikak. Adibidez, bilazazu bat, June, postasuna adieraziko duena, gure txontxongiloak mendian, oporretan, txango egitea erabakitzen dutenekoa. Ea, topatzen dudan baten bat, ea hau? Oso ondo, ez, June? Nik uste, egokia dela. Ea topatzen duzun bat orain, beldurra handikoa. Hau da, Peru zulora erori eta aurkitzen ez dutenekoa. Ea, saiatuko naiz, Ea, zer dagoen hemen? Hau, ea hau. Nik uste egokia dela, ezta? Islatzen du halako beldur momentu bat. Bueno, orain behar dugu Peru ikusi eta lasaitasuna hartu zutenekoa. Ea, badugu, baten bat. Ea hau? Bai, lasaitasuna islatzen duen musika, ezta? Eskerrak, toain behar dugu amaierako musika. Halako postasun haundia isladatuko duena. Ea. Aber badagoen, nik uste dut hau erraz topatuko dugula. Ea. Aber, hemen, hortxe. Bai, nik uste musika honek balio dezakela, ezta? Pentsa, gure txontxongiloak mugitzen ditugunean, halako ekintzak egingo dituzte, ezta? Eta musikarekin argi eta garbi utzi dezakegu
zer gertatu den hitzik gabe, pentsa. Badira txontxongilolari pila bat, hala lan egiten dutenak, musikaren bidez, bakar-bakarrik. Eta badira ere, operak, txontxongilo operak. Zagutu nahi dituzue batzuk? Ba, begira, adi. Esan bezala, txontxongilolari askok istorioak musikaz bakarrik kontatzen dituzte. Alegia, hitz egiten ez duten txontxongiloen eta musika bidez. Adibidez, begira, La Makine taldeko lagunek Arka de Noe lana antzesteratzen dute La Casa Flotante haien lan ederrean. Bakar-bakarrik txontxongilo antzezle eta musika zuzenean jotzen dutelarik. Ta zer deritzozue txontxongilo opera bati buruz? Duela gutxi ere, etxe honetan bertan estreinatu da Altzoko Handiaren opera. Txontxongilo eta musika lanak uztartuta geratu direlarik. Ikusi zeinen lan ederra. Ikusi duzue? Zer nolako historia ederra konta daitezken musika eta txontxongiloen bidez? Gauza ederrak esan dizuegu ba. Tira, horiek ikusi eta berriro ere agur esateko garaia iritsi da. Espero dugu gaur ondo pasa izana gurekin ere bai. Baina, Karmele, zergatik ez ditugu lehenago gure egunerokoan gaur saioan gertatutako gauzak idazten? Noski, ikusi, Mieltxo dugu hemen gure idazteko laguna, eta eskuz idazte asko gustatzen zaigunez, hementxe gure egunerokoan idatziko ditugu gaurko saioan gertatutakoak. Beraz, hementxe geratzen gara gu lanean. Beste bat arte. Agur! Idatzi behar dezu perori gertatutakoa. Jarri, baina zuloan erori dala eta beste hori.